Bigarren. Zerraina harrapatzen dituzue? Zerrain mota harrapatzen? Arraiz mota joan azten geha, berdelakin, berdel harrapatzen. Gio udaberri da azten, udaberri azartzen da nian, antxua. Dago udan, egal usia eta egal motza. Hoxe diatu nahi. Bigarrena. Hori irek izan, zaur klikatu. Eskapatu! Eskiba lagu otra vez, eh? Guantu asko! Atzio digan, azpiro digan. Gero asko! Gero asko! Jaur! Gora, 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 indarra egin. Gora. Mira, bello, no insisto, Javier, Javier. Mira, mira, mira. Gracias.
Eskua! Ai! Oi, eta txegoan! Kamar!